Lontzo Zugazaganaz, Gamizarra, eta 1953an, urriaren 10ean jaioa. Bueno, ni 55ean sartu nintzen, baina Mikel ni baino lehenago sartuta egoan. Eta Mikel Zarate, Lezamarra zan, 20 urteko gaztea zala, etorri zan seminariora. Bera ikasketak egiten ebilen, aitari, etxe eraikitzaile zan aita, tareri laguntza eskaintzeko aparejo jadere ikasketak egiten ebilen. Ta hori utzi, bere emaztegaia, bere nobia utzi, eta seminarioa etorri zan. Gu umeak inen, 11 urteko umeak, berak 20 urte ukazan, ja gizon egina, borrozkoa zan. Mikelen izaera azaltzea, ia ezinezkoa da. Gertatzen jat, mendi ikaragarri baten aurrean aurkitzea bezala, eta, klaro, alde guztiak eskaintzea eta ezagutzea gatza izaten da. Mikel egan be horrelako zerbait gertatzen zan, ze oso gizon aberatza zan izakera aldetik. Eta bere izakeratik orduen gauzatxu batzuk. Apuntatzen joango gara, gitxi gora bera, berearen izaera nolakoa zan adierazteko. Mikel, oso izakera giza maitalea, eta mundu maitalea, eta bizi maitalea zan. Orduan, bizitzaren erreka joian moduan, berak begizorrotzez ikusiko eban, eta hori bere ganatu. Eta maite eban bizia, oso maite eban bizia. Orduan, biziaren maitalea, izan zala esan beharko neuke, izadia, gizartea, eta horrek adierazten dago esatu baterako, berak, jenteagazko hartu monak zelak izaten zituan, eta orduen, bai, seminarioko bere abdelagunakaz, bai, unibertsitateko ikasleakaz, bai, lauroetako jenteagaz, bai, autostopean berak hartzen zituen personakaz, hor, biziaren moskorrean bizizan. Mikel esan talde baten iruntzita gelditzen, ez, bera izan behar eban, bere nortasun eukan, eta bere nortasuna adierazo nahi eban, toki guztietan, egoten zan toki guztietan, eta egiten ebazan gauza guztietan. Orduen, nortasuna berea, eta ez talde baten galdu egiten da nortasuna. Borondate ikaragarrizko morria, ikaragarrizkoa. Gauza bat egin beharra ikusten bai eban, ez egoan ez gaurik, ez egunik, ez egoan ez postasunik ez nahi gaberik. Danak aurrera erango zituan, borondate hori oso indartsua zalako, iraunkorra. Eta orduen gauza bat egin behar zanean, alegin guztiak ipiniko zituan, eta ez eban ezer alboratuko, eta gau eta egun lan egin behar bazan, gau eta egun egongo zan, alde bateri itxita beste gauza guztiak. Alde batetik talde gizona bai, ze taldean oso ondo aurkitzen zan, eta jendea berarekin ere oso ondo aurkitzen zan. Baina bakarlana maite eban Mikelek. Zer esan gura dut horrekin? Begira, berak izatea eta gauzaren aurrean aberastasun handiak ikusten zituan. Orduan, talde mugatu baten sartu ezkero, uste eban hori mugatu egiten ebala errealidadea. Eta ez eban nahi hori. Orduen, ez zelango talderi ez eutzan salduko bere izatea. Talde baten sartzen bazara, eroso egon zeintekez. Ze, defentza bat daukazu, babestu egiten zaitut taldeak, baina era berean, zeure askatasuna galdu zeinke. Eta berak nahi hau eban, bere askatasuna danen gainetik, taldearen menpekotasuna baino. Biozabala, ikaragarria. Biozabal ibiltaria. Edo norentzako, edo zertarako. Biozabaltasun ikaragarria. Bai pertsonakaz, bai bere etxekoakaz, bere adizkideakaz, baina edo zein pertsonagaz, biozabalekoa. Eta horrek esan nahi dau, berak bai ebala biozabaltasun hori jentearen ulermena eta begirunea izateko. Orduen, errespetoz eta begirunez aintzat hartuko zituan guztiak. Berak beretasuna baukan, baina besteen eurentasuna zaindu nahi eban. Eta horrek hori sarritan esan eustan niri, bere liburuetan ere idatzi eustan. Lontzo, hona hemen nire neutasuna, zure zeutasuna sendoagotu dagizun. Orduen, aintzat hartu, begirunez ikusi besteak, hori oso garantzia handiko izan da Mikelentzat. Bere biozabaltasuna ikus daizun, holan berbegiten eustan. Ara, Lontzo, gure herriak danetariko gudariak behar jozak. Eta orduen, guk aintzat hartu behar joguzek, ze arlo asko jaukazak gure herriak, eta arlo guzti horreitan langileak eta gudaria behar ditu. Eta orduen, ez daigun mugatu, era batekoak edo bestekoa pakarik ez. Danetariko gudaria behar jozak gure herriak. Bizia zan, gorputzez ere. Nahi eta 80 kiloak izan,
oso bizia zan, ibilterakoan, korrikan egiten, eta tanetan bizia zan. Baina oso bizia eta bizkorra zan bere lanak taiutzerakoan ere. Orduen, idazten eban gauza bat, buruan sartzen jakonean, hori beroaldi beten egin beharreban, eta beroaldi horretan, orduak sartu behar zirenak sartu, eta aurrera atarako eban, hori bizitasunez eta bizkortasunez. Inoiz izan bada, hor dago zale izan da Mikel. Edozein egaz, edozein momentutan, eta edozein gauzatan, apustu egin behar, posture egin behar. Danean, gorenengo mailan egon beharreban. Eta orduen, klaro, bai mendian, edo igerian, edo korrikan, edo arlo guztietan, pelotaka. Danean, berak izan beharreban eurrenengoa. Eta orduen, hor dago zaletasun hori bere zernea modura eukan barruan, baina era berean hori bere bizitzan agertu eta iragarri egiten eban ekintza guztietan. Begira, bera gaztea zala, laukizera, laukiniz, joan zan hango jaietara. Tan baegoan abade bat, Bermeotarra zana, don Eutikio Zulueta. Eta Eutikio Zuluetak, berba euskeraz egin euzon, eta aregandik hartu eban honako indar barri bat edo bultzada bat lez, ze edertu egiten dauan honek, abade honek euskeraz. Eta arek zaletu eban euskal munduan sartu egiten bere. Orduen, berak beti sarritan esan deustan, hilontzo, guk euskeria zaindu inberzuk. Baina, klaro, eskondu egiten bagozak, emaztea, seme-alabak, lana, diru atara beharra, horrekaz gauzekaz, etxua guk astirik eukiko euskeria lantzeko. Torduen guk, abade izanez, askozaz ere, askatasun gehiagogaz, landuko zuguk euskeria. Izan bere, txotxolotasun batok hori. Eta txotxolokeria izango da askorentzat, guretzat maitasun txotxolotasunez betea izango da euskeraren ganakoa esateustan. Era, destun ikasle zala, hainbeste gauza ikasi zituan. Beste hizkuntzetan ere, erabiltzen ziren teknikak ikasi zituan. Eta orduan, hori nahi eban euskera mundura bere sartzea. Eta euskal munduan ere, gorenengo mailak lortzea. Eta horretarako, teknika eta bide barriak urratzen aleginduko zen, euskerak berak esate balez Lizardiren gandik hartuta, nik nahi haunat ere noranahikoa euskereari buruz. Orduen, euskera danerako balizokoa eta edozetarako balizokoa izan egiten aleginak ipiniko zituan. Eta horretan berak, inok egin badau, batez bere, deskripzioetan eta ipuin munduan, hor ikaragarrezko aberastasuna itzi euskun, ze berak oso ondo hartzen eban bizitzan gertatzen zana, eta horreri herrikoitasunez emoten euzan bere moldea. Baina, sartu zanean sortze munduan, orduan esan eban, behitu, novela bat idatzi behar dut. Eta apustu bat egin euzon bere buruari, novela bat idatziko dut, egun bat izango balitz bezala, eta novela zari ere bazi eban, Txomin Agirre zaria, aurgintza minetan. Baina gero esate ban, ez baina beste arloak ere landu behar dudaz. Eta teatroa bere egin nahi eban, eta ez eutzan emon astirik, zeberak nahi eban teatroa ere idaztea, antzerki idaztea. Olerkian ere sartu zen. Nire ustez, olerkian ere, sariak irabazi zituen. Esan bere munduan nire ustez. Gehiago gostatzen jakon olerki mundua. Bere ipuin eta narrazio mundua askozaz aberatzagoa dela esango neukenik. Baina, danari zabaldu gure utzan bide barria. Mikelek berezko jokera bateukan guraso izatekoa, aita izatekoa, sortzaile izatekoa. Eta sortzailetasun hori bere liburuetara joango zen. Daita, gorputzez seme-alabak ezingo zituan izgui abade izatean, baina liburuetan bere aitatasuna adierazoko eban. Orduan, irakurten ebana, ikusten ebana, bizi ebana, bere liburuetan agertuko dau, sortzaile izango da. Baina, bera beti izan da irakaslea hainbeste urtetan. Orduen, nahi eban, bere ikasleak ere sortzaile izatea. Torreitik esaten duzen, zu, gitziazko gertatzen jatzuna, ikusi dozuna, bizi izan dozuna, idatzi. Hori izan da bere maisutasunaren balio handi bat. Bere ikasleak idaztera bultzatzea.
tolerantea ikaragarri. Beste neurentasuna aintzat hartuz. Orduen, baterikoak edo besterikoak izan, beragaz hartugon hona eukiko ben. Berak ez eban mugarik ipinten hartugonetarako. Eta orduen, beragaz alkarrizketa osoa beratzak izan ebezan, bateriko ideologiakoak eta besteriko ideologiakoak. Ez eban ideologia gaitik inor mugatzen eta baztertzen. Ez eukan inor alborateteko asmorik, inoz. Orduen, bardin eutzan, naiz jakitune izan, naiz baserritarra izan, naiz gitanua izan, naiz eskekoa izan, naiz umea izan, naiz gaztea izan, aita agure zar bat izan. Guztiekaz hartu gona, eta guztietan ikasi egiten eban. Lehen esan dutzudan ez, sortu zale zan. Eta orduan, edozein geuza, zugaz berbetan azten zan, beste bategaz, gertaera bat batzen zan. Eta orduan, momentu eridatzi behar eban, ze bestela ies egiten eutzan, eukieban esperientziak. Orduan, esperientzia horrik, danak, besterik ezpada, pospolo kaixa baten, nota batzuk hartute, baina han egoan. Eta harekero, izango eban, idazteko bide bat. Orduen, beti, errealitatetik, pertsonen gandik, gertaeretatik, bizipenetatik, bere ganatzen eban, gero hori idaztera eroateko. Alaia zan, Mikel. Festazalea zan. Eta jaigiroa egitea oso maite eban. Eta horrek bultzatzen eban, baita, bere eleizkizunetan ere jaigiroa sortzen. Beren mesak ez ziren aspertzekoak. Ez ipuinak, kantuak, bertzoak, botaten zituen, eta ez hori modan dagoelako, ez, bizitasuna emateko eta alaitasuna emateko eleizkizunei. Eleizkizunetan jentea parte hartzen gustura egon eitean, ezta? Orduen, alaia. Eta orduen, jaigiroa baegoan, edozein gauzatan, Mikel, angustura egon gozan. Alaitasuna eta alaia ekintza guztietan.